PP eta PSOEk elkarrez hitz eman zioten Bildu hauteskundetan izan ez zedin ahal zutena egingo zutela. Baina hemen gaude. Espainiako estatuaren erabakia aldatzea lortu dugu eta horrek erakusten digu asko garela eta dugun indarretan sinetzi beharra dugula. Zarautzen ere gauza bera, asko gara, gazteak eta helduak, auzo eta tradizio politiko ezberdinetakoak eta denok ezberdintasunan albora utzita helburu batek bildu gaitu. Euskal Herriko olatu itxaropentzuari indarra ematea eta Zarauzko udalera haize berria eramatea. Esan bezala, asko gara, zerrenda indartzu bat egin dugu horretarako, baina batez ere unea orain da. Orain bai, orain herritarren babesa behar dugu. Eta besterik gabe, eta ekitalderekin jarraitzeko, Idoia Ormazabal gonbidatzen dut gora. Gipuzkoako Bilduren izenean. Arratsaldeon guztioi, eskerra nere partez ebaita honea etorri zaten guztioi, argazki politia ikusten demendik eta horro beti ilusioz betetzen gaitu ilusio denbora honetan. Ba, badakizu bezala Bildu Euskal Herriko eta Gipuzkoako gizartearen gehiengoak dituen beharretatik sortu da, zuek eskatu diguzuen beharretatik. Eta Gipuzkoako gehiengoak dituen aldarrikapenak instituzioetan lantzeko jaio gara. Bilduren eskutik Euskal Herrian aldaketa hasi da. Eta maiatzaren 22an aldaketa horrek ezinbesteko bultzada jasoko du. Aldaketa politiko eta soziala bultzatzea da gure helburu, denon helburu. Ziur gaude Gipuzkoako gizartearen gehiengoak konpartitzen duela aldaketa nahi hau. Eta nahi hori bultzatu behar dugu. Euskal Herrian hasi da aldaketa eta ziur gaude Gipuzkoan aldaketa hori gauzatuko dela eta Gipuzkoa izango darela klabe horretan. Gure esku dago aldaketa hori Gipuzkoan gauzatzea, gu guztion esku dago. Gipuzkoako instituzioetara, udaletxe eta foru aldundira aldaketaren bozkaz osaturiko olatua eramatea. Eta aldaketa da gure helburu, aldaketa hiru mailatan, momentu honetan hiru mailatan, lehendabiziko aldaketa politikoa. Berri, herri honetan egoera berri bat eraiketzen jarraitu nahi dugulako. Bilduk dena jarri du mai gainean eta aurrerantzan ere horrela egiten jarraituko du. Euskal Herritarrok eskubide guztien jabe izan nahi dugulako. Bigarrenik, aldaketa soziala. Nazkaturik gaudelako langileak eta herritarrok krisia ordaintzeaz, guk generatu ez dugun krisia ordaintzeaz, beste batzuek sortu duten krisia, haiek ordain dezatela. PNV-ek eta PSOE-ek Gipuzkoan dituzten politika ekonomikoak ezagutzen ditugu, ondoegi ezagutzen ditugu, berdinak bai dira. Azken urteetan aplikatu dituzte eta ezagutzen ditugun hauen emaitzak zeintzuk diren. Pobrezia gehiago eta langabezia geroz eta gehiago. Guk berriz honi laguntzeko eta kontra egiteko proposamenak ditugu. Ezin dugu astu baditugula. Hirugarrena eta azkena, aldaketa instituzionala, Gipuzkoan esku eskura daukaguna, gure eskuetan daukaguna, instituzioak herritarren zerbitura jartzea gatozelako, hori delako gakoa, gure eskuetan jartzea, foru aldundia Gipuzkoaren zerbitzera jarriko dugulako. Hori xe bai dago gokoan Gipuzkoan, foru aldundia enpresa handien zerbitzuran egon beharrean, herritarren zerbitzura egotea. PNV-ek uste du foru aldundia berea dela. Oker dabil, foru aldundia herritarren zerbitzura egon behar da, ez enpresarei handi gutxi batzuen negoziotarako zerbitzura, ez alderdi baten interesen zerbitzura. Prestatuta gaude, jendea daukagu, deiak eta ideiak dauzkagu, ez dugu bildurrik ematen, ez digu bildurrik ematen, gobernatzeak, ez digu inolako bildurrik ematen, jakin badagikulako gauzak hobeto egingo ditugula.
Jakin badakigu, horrenbeste urtez foru aldundiak Gipuzkoarri bizkar eman ostean, 180 graduko aldaketa behar duela foru aldundi horrek, politikari horiek eta politika horrek. Lau urte hauek Gipuzkoako foru aldundiak, nazioreikuntza egiteko urte galduak izan dira, eta hala ere PNV-ri kanpaina iristen den bakoitzean, nazioreikuntza moduko hitzekin ahoa betetzen zaion arren. Bildu Gipuzkoako foru aldunditik, Euskal Herriaren nazioreikuntza bultzatuko du. Euskararen eta euskal kulturaren aldeko politika bultzatuz. Bildu Gipuzkoako foru aldundian Euskal Herriari begira jarriko du. Ez du Madril begira jarriko. Euskal Herria Gipuzkoako instituzioetatik eraiki bai daiteke. Gipuzkoa euskalduna nahi dugu. Ta horren bilagoaz, Gipuzkoako edozein txoko eta kaleetan euskaraz normaltasunez hitz egiteko eskubideaz. Gipuzkoar guztian eskubidea gauzatuko dugu. Gipuzkoar guztiona baita euskaraz jakin eta normaltasunez hitz egiteko eskubidea. Gipuzkoan euskal kultura asko egiten da, gutxi batzuena soilik ikusten den arren zoritxarrez. Egiten den guztia ikusteko biderik ez delako jartzen. Gertatzen da hori, ez da bideri jartzen. Herri zerri egiten den, baina disbertsatuta dagoen kultur unibertsoa zabala, Gipuzkoa osora zabaldu behar dugu. Asko, gehiegi hitz egiten da azpiegitura handietaz, superportua eta hainbat adibide, ingurumenari eragiten dioten kaltea ezin dugularik astu. Baino eta euskal kulturaren aldeko azpiegiturak, nun geratu dira, non daude azpiegitura hauek? Baina nare gehiago, nola da posible Tabakalera bezalako azpiegitura bat euskal kulturaren aldeko erakusleio ez bihurtzea? Tabakalera euskal kulturarentzat izan behar da. Euskal kultura Gipuzkoan gune neurologiko bat behar duelako. Eta gaur egun gune hori ez dago. Aldaketa politikoa, soziala, instituzionala, hori daukagu jokuan. Aukera zabaldu dugu, guk zuekin batera, zuen eskutik, herriarekin, danok elkarrekin, Bilduk zuen guztion eskutik zabaldu du aukera hori. Azken asteetan, olatu erraldoia bizi du Euskal Herriak. Areatzan ikusi genuen bezala aurreko ostegunean, Iruñean ikusi genuen bezala larun batean, atzo Tolosan ikusi genuen bezala, eta gaur hemen ikusi dezakegun bezala, hemen ere ikusten dugu aldaketa hori, olatu hori, ilusio hori, hor mantendu behar gara. Deialdia egiten dugu hemendik Zarautzik, deialdia egiten dugu Euskal Herri guztiari, deialdia egiten dut hemendik urrengo larun batean Beken egingo den ekitaldira joateko. Beken aldaketarako eta aldaketaren aldako olatu handi hori aurrera jarrai dezan. Izan dadin horren eskaparaterik handiena. Animo eta danoi espero dugu ikustea Beken larun bat honetan. Bukatzeko eta lanerako deia egiten dugu. Ezinbestean Bildutik lanerako deia, lanerako eta bozka emateko deia egiten dizuet denoi. Esan dugun aldaketaren aldeko olatuak urrungo maiatzaren 22an uhaldea sor dezala Euskal Herrian. Itzule ezina den aldaketa hau, aldaketa politiko, sozial eta instituzionala, Euskal Herriko eta Gipuzkoako txoko guztietara iritsi dadin. Bozka eman Bilduri, eman bozka Bilduri. Gora Bildu!